Sekzio berri bat destinatzen dugu pasaian.comen. Honetan, oarsoaldean dauden museoak ezagutuko ditugu. Gure lehenengo geltokia Oiartzun da, eskualdeko bihotz berdea. Eta baita geologikoki oso aberatsa. Luberri ikasgune geologikoan islatzen den bezala. Ni Clara naiz, hemengo koordinatzailea naiz. Hau da Luberri Oiartzungo ikasgune geologikoa, eta noski ez, geologian jorratzen dugu hemen zenbaketaz, Euskal Herria erakusten diogu Euskal Herriko historia. Baina hasieratik, lehenengo eratik laugarreneraino. Eta ikusten dugu zein diren momentu importantenak gure geografia aldaketak emateko. Hemen ipini ditugu arroka Euskal Herriko arruntenak hiru multzo desberdinetan. Batak dira arroka igneoak, besteak dira multzoan ipini ditugu arroka sedimentarioak, eta azken multzotan daukagu arroka metamorfikoak. Hiru multzo hauen artean, adibidez, hemen ditugu bat arroka volkaniko edo plutonikoak, granito ez da arroka volkanikoa, orduan esan behar dugu arroka plutonikoa delako, Aiako harria inoiz ez izan zuneri bat. Uste dut hori importantea dela esatia, batxutan jendea horrekin aztena. Dela 120 milioi urte gutxi gora bera, eta ikusiko dugu Euskal Herri bat baino oso desberdina zen. Gaur ezagutzen dugun konparatua, ez da? Eta hemen ikusten da nola zegoen Euskal Herria garaiatan. Euskal Herria garai honetan tropikala zen, eta Euskal Herri tropikal horietan ikusten dira hemen koralesko bi barrera izugarriak. Orduan, imaginatzen dezute nola Euskal Herri batean, Euskal Herri tropikal batean, eta koralaz fosila nola izan zen, orain dela 120 milioi urte. Gaur egun askoz aldatu da, ez da? Hau da, dinosauroren garaian, dinosauroak kontinente iberikoan ziren, eta bitartean, hemen Euskal Herrian, koralak zegoen. Eta beste gauzak ere ikus daiteke hemen gure museoan, Oiartzunen dago, bertan, hemen Goienen auzoan, eta animatu zaitezte honea etortzeko, ni uste dut merezi duela.